Arratsaldeon denoi, gaur idazle espetxeratuaren egunean munduko kartzela handiena bihurtua duten Gazako zerrenda gogoratu nahiko nuke, eta bereziki bertako idazle eta kazetari guztiak gaur zehazki berriro ere beste behin ere nazioarteko legeria guztia urratuz Israelek bombardeatu dituenak. Eta horretarako, nik ere Fitoko bezala, ez dut Fitore egin hitz egin aldez aurretik, Mikel Antzaren azken liburuko, atzerri liburuko testu bat dakarkit. Fitok ez bezala, nik novela oso irakurri egin dut, eta novela horretan bada zati bat, kartzela zer den eta ziega bat zer den deskribatzen duena, ezin hobeto datorrena baimen irakurtzeko ez, beraz hori irakurriko dizuet. Mikel Antzaren atzerri novelatik. Osteguna. Iztegian begiratu gabe ere, ulertzen da zigor ziega lekua izarotxu, ospel eta inubea dela esan ez gero. Zorionez, morroiorik ez duen ate bakarra existen diren Mauleko gazteluko bietako baten sartu, eta minutu batzuk bertan egoteko esperientzia egin duenak ere, ulertuko ditu hitz goibel horiek. Ez da kartzela honetako kasua. Alderantziz, kartzelaren barrunbeak iruntzietara jarri, eta ganbaran kokatu dituzte, azken solairuan, azken solariumean atera zaitia zigorlekuak. Gaur goizeko egun sentiaren parekoaren oroimenik ez dut. Isolamendu modulura dakartenaren aurreneko zeregina, norbere burua espazio geografikoan kokatzea da. Mont Blanc palaz honetako biztanletarik gehienek meka bezala, euskaldunok, Euskal Herria. Uda minean gaude, eta ekialdera ematen du eraikinak. Goizean goiz jaiki eta eguzkiari diozala egiten diot, giharrak esnatzeko, maite ditudanak nire barnean goxatzeko. Eguzki atera baino instant batzuk lehenago, ohartarazten dut beinat, deiko detua eskerreko orman joz. Badator eguzkia, ormaz orma doa kodea. Kide guztiok muturra kristalzikinari itxatxita gaude. Noiztik ez genuen hemen bezala eguzkia ateratzen ikusten. Han urrunean Alpeak ditugu parez pare. Goizetan mendirik nabarmentzen ez dugun arren, elurrezko tontorretan islatuta iristen zaizkigu lehen printzak. Non gauden ere, ia antzarazten dugu ikuskizunak. Eskuinerantz, 5-6 sentimetros baino lerratu ezin dugun kristal lodi bikoizdun leioa. Burdinazko barren, eta sarearen artetik sartzen zaigu airea, zakur nekatuaren albaina. Arratsaldean, eguraldi ona badago, Mont Blanken betiereko elurrez estalitako gailurra ikusiko dugu. Metalesko maila hormari eta zoruari lotuta dago. Betoizko zilindro zahal bat dugu eserleku. Tente eseri behar da. Segituan kentzen da jasarlekua maira horbiltzeko itura. Ohe estua ere zorura zigilatuta. Karrajoko esiaren ondo-ondoan komuntzuloa, zaindariek behatxilotik begiratuta ederki ikusteko moduan, eta arekin bat egiten duen egituran arraska niminoa, biak aluminiozkoak. Aurpegia garbitzerakoan komuntzuloko jesarlekoa ziprestintzen da nahita ez. Dizdiratxu utziko ditut, egun hauetako batean garbitzeko beharrezkoak ekartzen badizkidate. Zua hartzen ez duen gaiez egindako edredoi bat dugu, zua hartzen ez duen gaiez egindako lastairaren gainean. Argia, karrajoko esiaren atzean eskutatu dutenez, pistean, esiaren barrek itzalez betetzen dute ziega. Neguan, ez du xamurra izan behar leku honek.